Amonak erakutsi zidan nola jan behar diren zainzuriak. Nor nori nork aditz sistema indikatiboko lehen aldia. Aupa lagunak, gaur iraganeko kontaketa bat egingo duzue. Lehengoan lagunak gonbidatu nituen etxera, eta esanien ez ere ekartzeko. Baina bonboiak ekarri zizkidaten. Belgikakoak zirela esan zidaten. Hango txokolatea oso goxoa da. Gustukoa duzu? Bideo zati honetan, zainzuriez hitz egingo dute Olaiak eta Peiok. Gure amona tuterakoa zen? Bai? Bai? Bai. Eta oso txikia nintzenean erakutsi zidan nola jan behar diren. Konforme, Nik ere ikasi dut. Horrela, eta? Peio! Ze? Grabatu egin behar dut. Gaur, nor nori nork aditz sistemako lehen aldiari erreparatuko diogu. Olaiak txikitan ikasi zuen zaintzuriak jaten, eta honela esaten du. Txikitan, amonak erakutsi zidan zainzuriak nola jan behar diren. Erakutsi zidan aditza nor nori nork erakoa da. Nork, amonak. Nor edo zer, zainzuriak nola jan behar diren. Nori, niri. Nor nori nork erako aditz laguntzaileak honela eratzen dira. Taula honetan ikusiko dugu. Zidan aditza. Lehen da bizi, nork adieraziko dugu. Kasu honetan, amonak, ark, hirugarren pertsona da, zeta. Ondoren, nor edo zer. Kasu honetan singularra da, zainzuriak nola jan behar diren. Beraz, i soilik jarriko dugu. Gero, nori marka gehituko dugu. Nori, niri. Beraz, da. Azkenik, lehen aldiko marka. Beti bukaeran, ene. Hortaz, zi, dan. Orain, beste adibide bat aztertuko dugu. Lehengoan, patata tortillak dastatzeko taberna batzuk proposatu nizkizuen. Nork, nik. Beraz hasieran, ene jarriko dugu. Zer. Taberna batzuk, plurala da. Beraz, izki jarri behar da. Nori, zuei. Beraz, zue marka hartuko du. Azkenik, lehen aldiaren marka, ene. Nizki, zu, en. Hemen dituzue adibide gehiago. Atzo lagunek, beren herriko produktu batzuk oparitu zizkidaten. Euskal Herritik, zainzuriak eta piperrak eraman nizkien nik nire atzerriko lagunei. Iaz, guk tuterako orburuak oso prezio onean eskaini genizkien lankidei. Lagundu esaldiak osatzen. Txikian nintzenean, amonak erakutsi zidan zainzuriak nola jan behar diren. Lehengoan nik patata tortillak dastatzeko taberna batzuk proposatu nizkizuen. Atzo lagunek beren herriko produktu batzuk oparitu zizkidaten. Nik Euskal Herritik zainzuriak eta piperrak eraman nizkien atzerriko lagunei. Iaz, guk tuterako orburuak oso prezio onean eskaini genizkien lankidei. Nor nori nork aditz sistema lehen aldian. Agur, hurrengora arte.